Kaixo kazetabuneko lagunak. Noiz PDF batean zerbait aldatu nahi izan duzu eta harrapatuta sentitu zara programak ukia ez duzulako? Ez bilatu gehiago. Gaurkoan, lau web erraminta doako eta deskargarik gabeak ikusiko ditugu zure fitxategiak segundutan editatu ahal izateko. Small PDF-rekin hasiko gara. Egungo web lagungoiena eta garbiena seguruenik. Bere aldatzaile bizkorrena da esanguratsuena. Ez du soilik PDF-tik gurera pasatzen. Diseinu originala errespetatzen duela da harrigarriena. PDF-an aurkezpen baduzu eta diapositibak aldatu behar dituzulako errekuperatu nahi baduzu, web honek testuak eta irudiak berriro editagarri izan daitezen egiten du, magia balitz bezala. Gainera, Small PDF mugikorrarekin edo gailu ezberdinekin lan egiten baduzu perfektua da. Google Drivera edo Dropboxera zuzenean konektatzen delako. Ez duzu fitxategia deskargatu, editatu eta berriro igo beharrik. Dena odeietik egin dezakezu. Small PDF aldaketa azkarretarako bada, PDF filer preziziko erramintaz beteriko pultsa bat bezala da. Bere funtzio deigarriena ezabatzaile magikoa da. Akats bat duen dokumentu bat bidali badizute, gaizki idatzitako izen edo data batekin ezabatzeko goma erabil dezakezu, hau desagertarazteko modu garbi batean, eta hizki mota berarekin datua zuzen idatzi. Argazkiak eta irudiak erasteko ere oso ona da. Orrialdean argazki edo logotipo bat erantsi behar baduzu, irudia hautatu eta saguarekin behar duzun lekuan ipintza bakarrik izango duzu. Zendoxera pasako gara, zure dokumentuak ofizialak eta dotoreak izan daitezen zentratzen den plataforma. Bere erraminta indartsuena firma digitala da. Ahaztu horria inprimatu, axota sinatu, eskaneatu eta berriro bidaltzeaz. Hemen, soilik fitxategi hartu, zure sinadura behin marraztu eta dagokiendekoan txertatzea izango da. Zendox berezti egiten duena irakurketa abisua da. Norbaitek sinatu edo ikusteko dokumentu bat bidaltzen duzunean, webak abisua bidaliko dizu beste pertsonak irekitzen duen unean. Azkenik, I love PDF-era heldu gara. Horri asko batera maneiatzen dituztenentzako gogokoena. Gestio masiboa bere funtzio izarra da. 10 argazki edo 10 dokumentu dituzu banaturik eta PDF liburu bakar batean elkartu nahi dituzu, soilik denak igo beharko dituzu eta miniatura batzuk ikusiko dituzu ordenatu ahal izateko lekuz mugitu ahalko dituzunak klik soil batean denak elkartu baino lehen. Fitxategiak konpontzeko duen almenak urduritasunak kenduko dizkizu eta eguna salbatuko dizu. Batzuetan PDF-a gaizki deskargatzen da eta akatsa ematen du irekitzean. I love PDF-ek fitxategi medikua du ondatutako dokumentuak analizatu eta bertako informazio posible guztia errekuperatzen saiatzen dena. Gainera dokumentu bati orrialdeak automatikoki zenbatzea baimentzen dizu. Fitxategi askorekin kaosa baduzu, hauek antolatu eta konpontzeko I love PDF da soluzioa. Segurtasunez sinatu eta zure mezua irakurri duten jakiteko, senduz ez fidatu. Testok zuzendu eta argazkiak erantsi behar badituzu, PDF filer izango da zure aliatua. Zerbait bisuala eta azkarra bilatzen baduzu, Small PDF. Bideo gustatu bazaizu emaiozu gustuko dut eta arpidetu zaitez gure kanalera tutoretza gehiagotarako. Hurrengora arte!